Aztertuko dugu zeintzuk diren islapen eta transmisio koefizienteak potentzial jauziaren kasuan, energia V0 baino txikioa den kasu horretan. Bueno, horrekin hasi baino lehen eta islapen eta transmisio koefizienteak zer diren edo nola definitzen diren aztertu baino lehen, gogora ezagun zein den lortu genuen Hamiltondarren autofuntzioen adierazpena. Eta hause dugu. Daukagu lehenengo eta behin bi esponentzia irudikario horren kombinazio lineala eskerraldean, beraz alde horretatik partikula aske bat dirudi, eta eskubialdean daukagu esponentzial bat txikitzen den esponentzial baten ekarpenak. Hemen ditugu K bat eta K-biren balioak, balio horiek energien funtzioan ditugu. Izatez interesantea izan daiteke aztertzea gutxi gora bera behintza bada kualitatiboke zein den uin funtzio horrek duen forma. Erreala izan daitekenez, egin dezakegu horren irudia. Lehenengo eta behin, eskerrean daukagu funtzio ostilakorra izatez, esan genuen bezala, esponentziala hauek garatu indezakegu sinu eta kosinuan, orduan geratuko zaigu, sinu eta kosinu baten kombinazio lineala bezala. Beraz, izango dugu halako adierazpen bat. Amplitude bat duen uin funtzioa, nahiko itxusia geratu zait, zehatuko naiz berriro egiten. Beraz, eskeraldean daukagu halako funtzio oszilakorra, eta alde honetarantz, eskubialderan sartzerakoan daukagu esponentziala, txikiagotzen den esponentziala, eta zerorantz dijoan esponentzia, holako gauza bat daukagu. Hause goraka egiten da, eta ez da goraka. Azkenean hause zerorantz joango den ekarpena daukagu. Bai? Orduan, interesantea da, barrio azpimarratzea nola klasikoki debekatuta zonaldea izan arren, eskubiko alde hori, kuantikoki ez, kuantikoki badago probabilitate bat partikula hortxe egoteko. Beraz, uin funtzioa zonalde debekatuan, klasikoki zonalde debekatu horretan sartzen da. Eta interesantea da aztertzea adierazpen hause, eta ametik atera ezakegu zenbat distantzitan gutxi gora bera uin funtzio hori sartzen den. Eta badago magnitude bat, hementxe K-bi honek dituen dimentsioak basati luzarenak izan behar dira, berredura adimentsura izateko, eta hortik beraz, atera dezakegu luzeraren magnitude bat, deren bat, non hau basatik K biden. Eta D distantzia horretan, uin funtzioak duen balioa da X berdin zeroan duenarena zati E egiten da. Beraz, izan daiteke, distantzia bat, edo neurri bat, non ematen digun uin funtzioa zenbat sartzen denaren informazioa. Eta hause jartzen badu K biren adierazpena, jartzen badu hemen, ateratzen zaigun adierazpena hause dugu. Zati BM V0 minus E. Zer da hemen ikusten duguna? Agian, ulergarri izan daiteken gauza bat, ez? V0 kene zenbat eta handiago izan, D hori txikiago izango dugula. Hau da, energia zenbat eta V0tik hurbilago egon, gehiago sartzen dela. Eta kasu estremo batean, non bi hauek berdinak diren, energia V0en berdina denean, orduanmente konstante bat ateratzen zaigu, ez? Beraz, erabat launa izango litzateken, eta infinitoraino sartuko litzateken. Beraz, kasu estremo horretan, no? Beraz, fizikokia ez da esanguragarria izango ez litzateken aire, ez? Bueno, hau da, gogoratzeko zein den daukagun uin funtzioa. Hemen ze egingo dugu. Hemen gure helburua da aztertzea islapen eta transmisio koefizienteak, eta horretarako gogoratu behar dugu nola definitu genuen dentsitate probabilitatearekin lotutako korronte bat. Korronte dentsitatea. Eta korronte dentsitate hori gogoratzen baduzue, era honetan definitu genuen. J hori, dentsitate probabilitatearekin lotutako korrontea daukagu genuen IH barra zati BM, eta hause dago biderkatzen psi konjukatuaren x-eko derivatua minus psi konjukatua bider psiren x-eko derivatua. Hause dugu dentsitate korrontea. Orduan, zein dugu? Aztertuko dugu zein den
dentsitate korrontea, eskerrean eta eskubian, eta gero saiatuko gara hori interpretatzen. Lehenengo eta behin, ariketa bezala, ja egin genuen dentsitate korrontearen adibide eta ariketa batzuk, eta esate baterako gogoratzen baduzue, gure uhin funtzio alako forma zuenean, ikx gehi b eber minus ikx, izatez gu bakarrik egin genuen esponentzial bakar batekin, baina birekin gauza bera dugu, honekin lotutako dentsitate korrontea ondorengoa da. Lehenengo eta behin, atera genuena da haren modularen karratua, bider k zati m, edo hobeik izan da h barra k zati m. Gehi baino minus, barkatu, minus beren modularen karratua bider h barra k zati m. Beraz, hemen ikusten dugu honi dagokion dentsitate korrontea hause dala, eta orain interpretatuko dugu. Zein da lehenengo eta hemen ikusten dugu bi uhin lau ditugula. Honi dagokion momentua h barra k dugu. Honi dagokion momentua minus h barra k dugu. Uhin funtzio guzti honi dagokion dentsitate probabilitatea bi ekarpen ditu. Alde batetik daukagu haren modularen karratua, beraz lehenengo ekarpen honekin lotutako dentsitate probabilitatea, bider ekarpen honekin lotutako abiadura. Ze hau abiadura dugu. H barra k momentua zati m. Eta gero, bestaldetik daukagu antzeko gauza bat, bigarren honekin lotutako dentsitate probabilitatea, bider bigarren honekin lotutako abiadura. Hau da, minus h barra k, horregatik da negatiboa, zati m. Beraz, hementxe fluxuan bi ekarpen ditugu, bai? Orduan, hori kontutan eukinda, adibide hause kontutan eukinda, oso erraza dugu ateratzea zein den gure kasu honetan daukagun eskerraldean daukagun dentsitate korrontea, ez da? Ze daukagu bi eber ikx eta eber minus ikxen bi uhin lauen kombinazio lineala dugulako. Non hau izango litzateke gure A hemen, eta hau izango genukeen gure B hemen. Beraz, hau da daukagun lehenengoa. Orduan, nola definituko dugu hemen, lehenengo eta behin islapen koefizientea. Hemen ikusten dugu bi ekarpen ditugula, hemen, bata eskumarantza, beraz, izan daiteke gure frontea edo daukagun jauzia eraso egiten duena, eta gero bestaldetik ikusten dugu negatiborantz, beste fluxu bat eskerrantza duana. Beraz, jauzi horretatik errebotatu egiten duenaren ekarpena. Beraz, nola definituko dugu islapen koefizientea? Islapen koefizientea izango da errebotatu egiten duenaren korrontearen ekarpena, hau da, kasu honetan, B karratu H barra K zati M hori izango genukena, zati eraso egiten duenaren ekarpena. Eta kasu honetan da A karratu H barra K zati M. Hau izango litzateke islapen koefizientearen definizioa. Orduan, gure kasuan egin behar duguna da bakarrik ordezkatu hementxe agertzen diren A eta B koefizienteak gure uhin funtzioak hementxe daukagun adierazpen honekin. Hori egiten badugu, hau da, daukagu berdin. Deren modulan karratua, daukagu bat ken i, zein da hause, i k2 zati k1, beraz k2 zati k1-en modularen karratua,
H barra K hori, K bat deitzen genuen, zati M, zati, A baten moduan karratua, bat gehi, I, K bat, moduan karratua, H barra K bat, ze bi esponentzia horiek, K berdina dutelako, zati M. Bueno, abioren ekarpenak simplifikatzen dira, barkatu, hemen jarri dut A, ez da A, ez? Hemen daukagu D izango litzateke. Beraz, D-ren moduloan karratua baita simplifikatu litzateke, eta bi hauek, nahiz da itxuraz, berdina diferenteak izan, bueno, izatez, zenbait konplexuak diferenteak, beraien modulua berdina da. Beraien modulua dugu bat gehi K2 zati K bat karratu. Hau da, lehenengoa nena, eta B-koa gauza bera. K2 zati K bat karratu. Beraz, islapen koefizientea zein dugu? Dugu bat. Islapen koefizientea baten berdina dugu. Transmisio koefizientea aztertzeko nola definitu genuen? Nola definituko dugu? Transmisio koefizientea definituko pasatzen den fluxuen ekarpena, beraz jauzia pasatzen den fluxuen ekarpena, zati eraso egiten duenaren fluxuan. Eraso egiten duenaren berdina da, baina orain aztertu behar dugu zein den pasatzen den fluxuen ekarpena. Eta horretarako kontuan hartu behar dugu zein den daukagun uin funtzioa. Hau da, X positiboetan daukagun uin funtzioa. Ze hementxe daukagun korrontea aztertzeko bakarrik kontutan hartu dugu ezkerrean daukagun uin funtzioa. Orduan, kontutan hartu behar dugu pasatzen den fluxua korrontea aztertzeko zein den alde horretan daukagun uin funtzioa. Eta alde horretan daukagun uin funtzioa hauze da. Eta hau erreala da. Kalkulatu genuen antzeko baten fluxua, eta oso simplea dugu, baina uin funtzioa erreala bada, argi dago, uin funtzioa eta bere konplexu konjukatua berdinak izango direla, beraz guzti honen ekarpena nulua izango dela, beraz J kalkulatzen badugu, 0 dugu. Zesan edu horrek, eskubi aldean naiz eta dentsitate probabilitatea 0 ez izan, ez dagoela korronterik, ez dagoela fluxurik. Horrek zesan edu, definituko genukeen, edo definitzen dugun transmisio koefizientea, eta jarriko dut definizioa nolabait, da pasatzen den fluxua, oda fluxuaren korrontea X positiboan, zati eraso egiten duena, eta eraso egiten duena da, hementxe islapen koefizientean genueraren berdina, hau da eskumarantza duan, eskerretik eskumarantza duan ekarpena, hauze. Hau izango litzateke orokorrean, eta izango da gure transmisio koefizientea, pasatzen den ekarpena, pasatzen denaren probabilitatea aztertzeko. Baina kasu honetan, J hori bai, J alde positiboan 0 da. Beraz, hau, nahiz zatitzailea ez da 0, baina zenbakitzailea 0 denez, transmisio koefizientea 0 dugu. Beraz, ez da ezer pasatzen, pasatzeko probabilitatea, partikula pasatzeko probabilitatea 0 da, dana islatzen da, naiz eta uin funtzioa 0 ez izan eskubi aldean. Gero badago beste erlazio interesante bat, eta beti behar dana, eta optikan gertatzen den bezala, ez? Islatzen den proportzioa, edo kantitatea, edo fluxua gehi transmititu egiten den fluxua baten berdina izan behar duela. Erlazio interesantea optikan gertatzen denaren antzekoa dugu.